bideo honetan VGBus aplikazioa nola erabiltzen den ezagutuko dugu. Gasteizko hiri autobusei buruzko informazioa denbora errealean ematen duen aplikazio mugikorra da. VGBusek zure mugikorraren geolokalizazioa erabiltzen du, eta zugandik gertu dauden linea, geltoki eta ordutegien berri ematen dizu. Zehazki aukera hauek ematen ditu. Tubisako zein geltoki dauden zure kokapenetik gertu jakitea. Zer autobus hartu eta zer ibilbide egiten duten jakitea. Geltokiak bere izenez bilatzea. Baita tranbiaren ordutegiak denbora errealean konsultatzea ere. Bi aukera dituzu. Lehenengoa, bilatu eta deskargatu aplikazioa App Storeen edo Play Storeen, beti eskura izateko. Bigarrena, Tubisaren geltokietan dagoen QR kodearen bidez sar zaitezke. Aplikazioari zure geolokalizaziorako sarbidea ematea beharrezkoa da. Behin barruan, hiru aukera ikusiko dituzu. Hurbilak, bilatu eta ohikoak. Hurbilak aukerak, Tubisaren egungo kokapenetik gertu dauden geltoki guztiak arakatzen ditu 100 metroko erradioan. Bilaketa tarte hori 100 metrotan handitzen joan zaitezke. Beharrezkoa bada. Horrela, geltoki bakoitzari buruzko informazio zehatzagoa aurkituko duzu. Zenbat falta den hurrengo autobusa iristeko, zein autobus igarotzen diren bertatik, eta abar. Bilatu aukerak geltokiak bilatzeko aukera ematen dizu. Sartu geltokiaren izena eta kontsultatu hortik igarotzen den autobus linea bakoitza. Hautatu nahi duzun geltokiaren iristear dauden hurrengoak botoia, eta ezagutu gutxi gorabeherako itxaronaldia. Ikusi ibilbidea sakatu dezakezu ibilbidea ikusteko. Ohikoak aukeran, ohiko geltokien zerrenda agertuko zaizu. Haien informazioa bilatu beharrik gabe eskura izateko. Izar batekin nahi duzun geltokia markatu besterik ez duzu egin behar. Ibilbidearekin elkarreragin dezakezu. Deskargatu, partekatu, ohikoetan gehitu. Prest dago, baduzu VGBus aplikazioa mugikorrean, autobusei buruzko denbora errealeko informazioarekin. Zalantzarik izan ez gero, vitoriagidoigasteiz.org/tubisa webgunera sar zaitezke.